gurasoek zuten nahi izan hitz egitea horretaz, eta hori tapatzen, ez da? Baina zu, bigarren belaunaldikoa zara horretan, desberdintasunik ikusi duzu zure gurasoen interesak ikusita hau ikertzeko eta zuk izan duzuna? Igual ez dakit, nio karri dakit gure belaunaldiz edo, zehazki nik bizi izatela, baina igual ez, zetik nonos aurgaixe etxie, kuadrian edo giruen berbain edo, eta dago nahiko bai, asko hitz egiten da modu formalien, baina gero ja egitze da, bai, bizi gara oso harin eta jau 83 urteko gerra badot, baina guk ere bai bizi izen dugu gure egoera gatazkatzuek, eta muñoko bizi dabe bai egoera gatazkatzuek, osea, suporatzeo niri edo pentsau izot batzutan gai hau niri zehazki igual ez jatela larrei itzegin eta nik joan barra izena izela galdetzera, esplikatu dut zuten da betik, historizan interesako telako, igual hautzak ez arrotzi garren. Eta igual bebai horti doie, Antonioren bizipena esatea zegoen laguntzen intendentzeakoa, eta azten basara harakatzen zatezu ez, tipoa zegoen ametralladora talde baten arduriaz. Claro, gu ni 80 izen jaionaz, osea, eta bizi izen den duen, 80ko markada justo ume bezala, 80koa gordinien, eta bueno, gure herrizin historia eta ondinoko lagunek eta nik uste dut azken finin kontemporizatuta eta aldatuta, baina handik datorrela eta habe bai aurretik etorriko zan zerbaiten ondorizo da, zer ez dagoela konpondute gure herrizen. Da ez dakit hori be bai keskatzen dago edo garrantzizien moteotzat. Eta batzutan ez dakit mediku esaten dabe jakin bidala nun dauen gaixuen sorlekue konpondu alizeteko gaixue. Eta seguramente horbe bai dago kurbat nire interesaren zergati zen. Ez dakit, baina ez dut larrei bezpentzetan. Egize da, objetiboki joan da, Duragon antolatzen da zerbait honen inguruen nik esan da, historia eta horrelako gozak interesatezela, eta ikusik nortzuk egu esan da, interesak gehiago sortzen dozta, ez dakit, beste movida batetik etorriko bazan, igual ez dazten egin beste interesa sortuko, esango naben, hau ez dozte egizela, azkenin partidistak edo gara. Eta joan nintzenean, interesa sortu jatan, nola bai, eta han neuela, itxokizien neuela, bebai, hasi nintzen pentsetan Antonio Sopelana, 21 urteko gaztearen historia ni behintzat zerbait ingo nabela. Gero, azten zara pentsan, eta pentsauzu montaten liburu bat idatziko dela, eta bi horretan geratzen da. Zeratik beste gutzasko inbididu bai.